25 minutu goizeko 9etarako eta gaur gurekin gonbidatu faktorian Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegi jauna, egunon, ongi etorri. Egunon, esker. Hauteskunde gauaz geroztik, jaso dituzun deien artean, zein zorion deik harritu zaitu gehien? Jo, ba, ez nuke esango hola bati bat norbaiten zorion mezuak. Oso jende esanguratsuari nik deitu diot. Ez beraiek, ez? Ni PNV-ko jendearekin hitz egin dut, eta, bueno, zorindu ditut, botoetan irazi dituztelako. Baina gerora, bueno, ez zain ezagunak diren eta alderdi politikoetako, eta ez zain alderdi politikoetako, futbol jokalarik, eta alakoek zorindu gaituzte, ez? Da, herriak zorindu gaitu. Futbol jokalariek ere bai orduan. Bai. Imanol Pradalesi beraz zeu deitu zenion. Bai. Eta zer esan zenion, eta zer esan zizun. Zoriontziaz aparte, iadoki zenion gobernantzari buruz hitz egin beharko zenutela, edo hori bai, baino kortesiazkoagoa izan zen. Kortesiazkoagoa izan zen, gainera nik ustut harrapatu nula kotxean, eta pizkat harrapaladan, eta, bueno, nik esan nion, ez detongi goratzen, baina esan nion izan duzen, bueno, zoriondu nun, bueno, botoetan erazi dutelako, esan nion, eskainoetan berdinduta gaudela, baina, esan nion, guretzat garbi dagola, ba, kanpaina osoan esan duguna, eta da, parlamentua oso abertzalea da, 54, eta kontatu baldin badezakegu ezker batukoa, nola baitere, bueno, bera autodeterminazioaren aldekoa delako, eta nazio ezagutzaren aldekoa dela, pues 54 duela, eta baita ere ezkerrera dagoen sektorea, 140 diputatu egiten duela, ez? Orduan, guretzat mandatu herritarra hori da. Hau da, jendea bozkatu duna hori da mantendu izan duguna kanpainan, ez? Bueno, gero ja ikusi, eta berak esan zian itzein bar dugula, eta bueno, hortan gelditu zen, ez? Itzordurik jarri duzu, atzo Peio Txandianok esan zigun, aste honetan agian bileraren bat egon zitekeela, edo? Ez, gudakigunez oraindik, bueno, beraiek orain entretenitua daude, beraien arteko eztabaidan, hau da, kargua nola banatuko dituzten, hori oso kurioso egiten zaigu, arrazoi batengatik, ze pasatu dugu kanpaina osoa esan zer ingo ez dute bakoitza zuen botoekin. Eta entzuten genuen Euskal Herri Jeltzaleko lehendakari gaiak esaten, bueno, ikusiko dugu, porque Sánchezetaz ez gea fiatzen. Tardatu dute bi ordu, hauteskunde pasatu ondoren, esateko ja gobernu ingo dutela, gainera esku zabalak izango direla, PSOEk gehiago eskatuko dula. Orduan, esaten duguna da, berrirore marmotaren egunean gaude. Hau da, berriz ere, alako gobernu bat egingo dute, ez abertzalea, ez ezkerrekoa, eta guk eskatu dioguna da kontuan hartzeko zeindan guri ustez mandatu herritarra, eta mandatu herritarra oso abertzalea da eta ezkerrekoa da. Eta ikusiko dugu guk eraikitzaile gure jarrerarekin jarraituko dugu, baina uste dugu mandato horrek euki behar dituela ondorio politikoak hiru probintzia hauetan. Zuek diozue, jendea gobernatza ereduan aldaketa nahi du eta hori erakutsi duela botoa ematerakoan. Bai. Kontua da EAI eta PSE koalizio horrek gehiengo oso baten babesa balukeela. Zaizu iruditzen EAI eta PSE bozkatu dutenek bazekitela gobernu hori egingo zutela eta nolabait gehiengo horrek nahi duena hori ere badela? Zalantza ditut. Zen eta ez dut argitu. Kanpainan zehar, ez? Eta gehiago esango nuke. Orain arteko historiari jarraituz eta orain arteko ibilbideari jarraituz, horrek zer esan nahi du adibidez nazio ikuspegitik hiru probintzia honetan. Gure estatus politikoa Anduezak erabakiko dula. Eta hori dela tratua. Eta gure politika fiskalak PNV-ek erabakiko ditula. Eta hori dela tratua. Ero etxebizitza, ero osasungintza, edo hezkuntza. Eta horrek, gure ustez, horrek zilegitasun guztia du eskainoetan gehiengoa dutelako. Baina horrek benetan esan nahi du herri honek politika horiek nahi ditula, ez herri honek bozkatu du nahi du provintzia hauetan da, ezkerrerago jutea eta buru jabetzaren aldeko apustu egitea gehiago, intensitate gehiagorekin. Guk ez dugu esaten gero hori ez dela akordio baten bidez egin behar, baina nik gauzat esaten dut. Hemen etxe bat egiteko orube bat ongarritu da botoekin. Eta ongarria da abertzalea eta ezkerrekoa. Horren ongarri horrekiko respetoa egon behar da. Eta etxe egin behar da hortik. Denen artean, baina kontuan hartu jendea bozkatu dunez. Kanpainan zer esan duzu, eta orain ere bai, koalizio eta batura baztertzaileen aldia amaitua dagoela. Orain, hauteskunde emaitzaue maiganean daudela, ze gobernu formula izan liteke zuen ikuspuntutik baztertzailea ez dena?
EAJ EH Bildu gobernu bat, EAJ gobernuan bakarrik EH Bilduren eta sozialisten kanpoko babesarekin, ze formula? Nik uste formula ezberdinak egon daitezkela, baina kontuan hartu behar da jendea bozkatu duna. Orduan, gu bere garaian gobernu kolaboratibo baten aldekoak agertu ginen, eta jarraitzen dugu, guretzat ez da gauza aldatzen hauteskunde batzuk egon direlako, jarraitzen dugu gure printzipiak eta planteamendu eta proposamena mantentzen. Ez? Gobernu kolaboratibo da da, EAJ, EH Bildu, PSE gobernu bat. Izan ziteke, baina ez gaude hainbeste gobernu formula hitz egiten, baizik eta gobernu filosofia hitz egiten. Esaten duguna da, PNV eta PSOEk itxiko dute akordio bat, eta hor mugatuko dira eztabaida politikoak eta ambizio nazional eta sozialak. Hori da gure galdera. Hau da, Andueza jauna aterako da atorren egunen esateko, ni bermatzen dut abentura soberanistarik ez egotea hemen, eta urratsa bertzalerik ez egotea, eta PNV esango du, bueno, nik sozialistak nola baitere ekartzen ditu politika moderatu batetara, gai ekonomiko eta sozialetan. Eta horrek, hori mugatzailea da. Eta ez du erantzuten hemen egon diren emaitzei, bestea beste, sekulako azkundea aukidulako ezker independentista azken hauteskunde hauetan. Orduan, esaten duguna da, filosofia afera bada. Hau da, gobernu bat egiten bada, akordi itxi batekin, esaten da, gai hauek ez dira ikutzen, orduan, jendea zertarako bozkatzen du. Eta jendea bozkatzen du, norabide bat markatzen duelako. Ez hori da esan nahi duguna. Ez gara hainbeste hitz egiten gobernu eredu konkretu batetaz, koalizio batetaz, obestetaz, esaten du filosofiataz. Hau da, 54 parlamentaria bertzale balin badaude parlamentu horretan, estatus politikoaren eztabaida PSek onartu beharko du parlamentu horren 150 bertzalea dela. Eta PNVek onartu beharko du parlamentu horretako 40 diputatu ezkerrekoagoa direla. Gero horren pean egin beharko da akordio bat denen artean, baita ezker konfederalekin, baina bakarra eduki, ez? Baina hori izan behar da joku araua gure ustez, ez? Ezker independentistak gora egindu botuetan, nabarmen, 80.000 boto gehiago, zei eserleku gehiago, baina bai jeltzaleek eta bai sozialistek kanpainan zuei esan dizuetena da, naiz eta emaitzako betu ezin duzuela gobernatzan negoziazioetan zubi gehiago eraiki, iraganeren inguruko zuen irakurketan urratsak falta direlako. Zuek defendatu duzu hauteskunde testu ingurutik atera egin behar dela gai hori, baina onartu zeman beharko direla urratsak. Espero behar dugu epe laburrean, EH Bilduren partetik urratzen bat. Nik uste dut, eskema hori manejatzea oso eskema arriskutsua dela. Zen eta sekulako emaitzak egin ditugu. Beraz, zein da beraien konklusioa? Porque emaitzak izugarriak izan dira. Osa, gu ia 1000 boto igo gea, 6 diputatu igo ditugu, eta mundu guztiak komeni du gauza batean, eta da, gauza hauek ezin direla nahastu nola baiteko hauteskunde gaiarekin. Hemen gauza oso kurioso bat gertatzen da. Hemen galdetzen dena zer da, eta desagertutako erakunde bada. Eta berpizten dena hauteskunde elektoraletan, eta nor berpizten du? Aitzakia bilatzen dituztenak, hori berriz ere oso agerian gelditu da, ez? Orduan, esan nahi dut, nik uste fase hori, gainditutako fase badela, jada, ero norbaite pentsatzen duen mendi lau urtetara berriz ere norbaiteko nien inguruan itzein gula. Ez da razonablea, eta ez da gertatuko. Nik uste dut, hemen egiten den planteamentua da, eske Euskal Herria Bildurekin ezin dira akordiak egin, nola ezin dira akordiak egin, norekin ditugu akordia Madriden ba? Eta norekin ditugu akordiak Nafarroan ba? Eta norekin egin ditugu akordiak parlamentuan? Adibidez, estatus politikoaren inguruan, PNVekin. Eta beste gai batzuetan, PSOErekin. Osea, gurekin akordiak egiten dira, eta jarrituko egiten. Bere izten dutena da, erauntako akordio politikoak, ba, eta elkarrekin gobernatzeko akordioak. Bueno, baina hori da eufemismo bat, porque Nafarroan, Iruñan, guri bozka eman digute gu gobernatzeko. Ez daude gobernuan, baina mundu guztiak bat dator gauza batean, adibidez, orain aurrekontuak egin ditugu. Guretzat aitzakien garaiak bukatzen ari dira, eta bukatzen ari dira bestea beste nabarmen delako badaela ba, estrukturala den tendentzia bat herri honetan. Ni atzo aitu nuen Andoni Ortuzar EBBko lehendakaria La Sextan hitz egiten, eta esaten, bueno, ez dela, inbesterako, PNV hor mantentzen dela, eta bar. 2006an, 175.000 bozkaren aldea, aterazion EAJak, EH Bilduri.
Orain dala, lau urte, 100.000 bozka. Orain 29.000. Bueno, hori ez bada tendentzia estrutural bat. Pues, bueno, oso ongi, ni zoriontzen ditut, oso ongi, oso kontetengo marzarete, lau galdu dituzue, baina tendentzia hori da, eta hori hiru provintzietan, baina egiten badugu kontabilidadea, dostu eta bertzalea kontabilidadea, nazional mailan egiten dugula, bueno, langa independentismak 400.000 botoen langa gainditu du, eta nik uste dut hori estrukturala de tendentzia badela. Eta desagertutako erakundea izan da ere, kanpaina joan, kanpaina etorri agertzen dena da, bai. Batzuetan batzuk atera eta bai. Beste batzuetan beste batzuk. Atzo zeuk esan zenuen, eta Otxandianok ere esan zigun, ez dagoela moduri jakiteko etaren polemika horrek emaitzetan ze ondori izan duen. Baina argi dagoena da, EH Bilduri kanpainetan horrek eragin egiten diola. Neurri batean, min ere egiten diola, bazetorren zuen kanpainak bai. Oranzko joera batean, batzatoz EH Bilduren egotea asko baldintzatzen duela gai horrek esaterakoan, neurri batean EH Bildu lotu egiten duela kanpainan. Nik ez nuk esango, osea, guk hori ez dugu bizi horrela. Hau da, guk badakigu etengabean alakorik aterako dutela, baina uste dugu gero eta inzidentzia gutxago daukala eta emaitzeko hori frogatu egiten dute. Gehiago izan zitezken, bueno, guk esaten dugunean guk urrats gehiago emateko pres gaude, baina beraiek urratsak noiz egingo dituzte. Bueno, orain, Nafarroko parlamentuan egon da urrats bat. Hori da bidea. Ez? Eta onartu dituzte, hainbat ekimen, bueno, beriek eufemistikoki, deitzen diote, politikoki violentoak diren ekintzen inguruko hainbat jendez. Onartu dute, biktima bezala. Gu esaten duguna da, baina gai hau elekzioetan ateratzen dugu eta gero azten gera, ero benetan serioski hartzen dugu. Serioski hartzen balin badugu, guazen hitz egitera, serioski honetaz. Guk onartu dugu egindako mina, aitortu dugu, esan dugu etzela pasatu behar, eta bar, beraien noiz egin behar dute? Noiz egin behar dute? PSOK noiz egin behar dute? PNV noiz egin behar dute? Beste noiz egin behar dute? Eta orduan, zein da gure proposamena? Guazen mai batean, eseritzera eta onartzera denek egin dugun guztia. Ez da kagoa razorik. Baina guk egin dugu, bestek ez ditugu hori ikusten ez. Alata ere horrek, nire ustez, jada gero eta inzidentzia gutxiago dauka. Peio Otxandiano, aurkeztuko duzuen lehendakari gai investidura saioan, hori erabakita dago? Momentuz ez dugu erabaki, baina uste dugu Peiok ordezkatzen dula alternatiba bat, gobernantza alternatiba bat, Peiok ordezkatzen dula mandatu herritar horren nola baiteko ba, bere ordezkapena, bera fideltasun guztia, mantenduko du egin den hausnarketa horrekin, hau da mandatua oso garbia dela, baina ikusi behar da, lehenengo ikusi behar dugu, bueno, momentu honetan Imanol Pradalesi tokatzen zaio lideratzea nire uste ronda bat, hasi beharko zena hitz egiten bigarren indarrarekin berak dituen eskaino berdina dituena. Ematen du hori ez dakit egingo duten eta zirela ja negoziatzen zuzenean alderdi sozialistarekin, hirugarren indarrarekin, beraien autua da, baina gu horren itxarotean gaude. Ikusiko dugu, guk eskua zabali daukagu, hitz egiteko, baina momentuz ez dute deitu. Deitzen balin badute, gu jungo bera, eta gauza hauek kontatuko dizkigu, borka guk ez ditugu gauza batzuk pribatuan esaten da estatu publikoan, esango dio behitu, guk horrela irulertzen dugu mandatu herritarra, eta horrela ulertzen dugu gobernantza. Eta uste dugu herri honetan urratsak egin behar dela. Bai, abertzale ikuspegitik eta bai ezkerreko ikuspegitik. Eta, bueno, gure prestasun guztia daukagu gauzak egiteko. Pradalesek, EAJ-ak ronda hori egiten baldin badu, eta kontuan hartuta eserlekutan kopuru bera duzuela, Otxandianok ere beste bat egingo luke atzetik? Iruditzen zaizu horrek izango lukela zentzurik? Nik uste dut gauza dauden bezala nik ez dut ikusten. Bueno, badakizu politikan bile betetan gauza asko aldatzen direla, baina nik ez dut ikusten. Guk bere garaian esan genuen indar bozkatuenak zeukala lidergoa hartzeko legitimidadea. Naiz eta kuriosoki beraiek esaten zuten, bueno, ez dela indar bozkatuena, hemen eskainoetan jokatzen dela hau, ez? Bueno, eskainoetan berdituta gaude. Beraz, bueno, legitimidade hortatik eukiko luke. Baina nik uste dut guk estilo bat mantendu egiten dugu, beraiek irabazi dizkigute 29.000 botoagatik, beraiei tokatzen zaie, ematen du lehenengo minututik korrikari direla isten PSOE-rekin, hain zalantzakor zegoen gobernu hori, ematen du Sánchezek segituan osatu ditula zalantza guztiak, baina guk suposatzen du, gure ustez, normalena izango zen,
Imanol Pradalesek, ero Eusko Alderdi Jeltzaleak, EH Bildu deitzea, bestea beste, eskaino berdina ditugulako. Orduan, bueno, egin nahi baldin badute rondarik egin gabe gobernu bat, eta bigarren indarrarekin, eskainoetan, beraiekin berdin duta dagoena, ez hitz egin, ba, bueno, estilo baten nola baiteko adierazgarria izango zen, ez? Berdin duta zaudete eserlekoetan, atzerriko botuaren kontaketa ostiralean egingo da. Bai. Hor, Gipuzkoan sozialistek lortu zuten azken eserlekoa, 1360 botora duzue, bai. Lurralde horretan, 3540 atzerriko boto omen daude kontatzeko. Bai. Espero duzue aldaketarik, edo errealista zaila izan da. Zaila da. Alata ere, badakit Gipuzkoar askok Ipar Euskal Herrian bozkatu dutela. Eta nik suposatzen dut hor bozka asko egongo dela Euskal Herria Bildurentzat, baina gero don legea oso zorrotza da horretan, ez? Baina esan dezakegu PSOEk bi gehiago dituela bata Bizkaian eta bestea Gipuzkoan, bueno, azkena dituela, ez? Eta boto gutxi batzurengatik eskuratuko dituela, ez? Bueno, kontaketa egingo dugu gu akta guztiak begiratzen ari gara, batzutan egoten direlako akatsak aktetan, ez? Badagoa Bizkaian nahiko nabarmena dena, baina ez dut esango, porque ez dugu publiko egin, ez? Baina... Akatsa zer, kontaketaren batean? Badago herri bat, nun alderdi batek badu zensoa baino boto doblea. Hau da, pero bueno, izango da akatxe administratibo ba, suposatzen du, norbait trompatu da, porque gara, hain agerikoa ezin duzu egin, ez? Baina hortik aparte batzutan kontaketa egiten dira. Eta katxorre badauka eraginen bat kontaketa globalean. Ez du eraginik. Kontatuko ditu akta guztia, gure jendea horretan dabil, eta gero ikusiko zera bozka nola gelditzen denez. Mm-hmm. Badago beste gauza bat ere interesgarri izan daiteken, eta donosti gelitu gera oso boto gutxitan. Ez? Claro, ikusten dugunean ezker independentistaren ibilbidea izugarria da, ze Iruña gobernatzen dugu, Gasteizen irazten dugu, Donostin parean gaude, bordea, 500 boto, 700 ez dakit ez dugu gobernatzen orain. Orduan, bueno, esaten dut hau, porque berriro ere entzun dut esaten, eta Andoni, ematen du Andoni Ortuzarrekin sartu nahi dudala, eta ez da hori ez, baina eske elkarrizketa berdinan esan zuen, bueno, ez, ezkera bertzaleak, ezker independentistak irazteitu herri txikietan, eta bat, bai, Gasteizen, Horeretan, Ia Donostin, Eibarren, Lasarten, bueno, herri txiki-txikiak, ez dakinik oso diren. Ezker independentistak bere garaian esaten zitzaion, bueno, azkenean hauek karlisten oinordekoak dira, eta, bueno, zonalde euskaldunetan, eta guretzat hori bada, zonalde euskaldunetan, indartxu izatea, ez? Bestetan ere bai, baina herri txikietan, laborarien ere muetan, eta bar, baina, bueno, jazke nabarmen, da, eske Iruña gobernatzen ari da, Donosti gobernatu dugu, Gasteizen irabazten dugu, ja hori bukatu da, gure penetrazio maila ja oso urbanoa da ere bai. Emaitzauen ondoren, iruditzen zaizu estatu mailako gobernagarritasunean, Sánchezen gobernuarekiko zuek duzuen harremanean, ez erraldatuko dela? Ez, nik eta gainera guk gauza hauek kanpainan ere esan dugu, ez? Hau da, politika gintza konbentzionalean batzuk esango zuten, eta uste dut bateon bat ezker konfederalekoak esan digula, ez? Ez, zuek orain inposatu behar diozue PSOE-ri, zuei botua ematea, gobernua egiteko, bai, eta bestelak entzen diozue, ez dugu horrela jokatzen. Baina ez dugu horrela jokatzen gauza bategatik, eta da, guk hauteskunde orokorrak egin zirenean mandatua berdin irakurri genuen. Guk esan genuen mandatua zein izan du da lau herrialdetan. Ez da izan, berdin da nori bozkatu dion jendea PNV, PSOE, PSN, EH Bildu, Podemos. Ez, jendearen mandato bakarra izan du da eskuin muturrak ez gobernatzea estatuan. Eta guk mandatu hori kumplitu egiten dugu. Berdin da zer ingo duten hemen, guk kumplitu egiten dugu. Horregatik eskatzen diogu PNV eta PSOE-ri, kumplitu dezatela mandatua. Herri honetan jendeak bozkatu eguneko 70ean abertzale. Eta eguneko 51an, 52an, ezkerra. Bueno, hori onartuko da, ez da onartuko.
Sánchezen agintaldi honetan itxaropen asko jarrita daude autogobernuaren inguruan, lurralde ereduaren inguruko eztabaida irekiko ote den. Nola irakurtzen duzu une honetan estenatokia kontuan hartuta? Osatu den Eusko Legebiltzarra osatu dela, bai. Denok adierazi duzuela hiru hilabeteko epean autogobernu bai. Lantalde hortan berriz ere lanean hasteko helburua, Katalunian hauteskunde batzu datozela, bai. Itxura guztien Portanto. Arabera sozialistek irabaziko dituzten hauteskundeak, bai. Bi hoiek egutegian neurri batean alineatuta, estenatokiak ze bidetara eraman gaitzake? Ikusiko dugu Katalunia zer gertatzen da, ez? Eta horrez zer ondorioak dituen, baina nik esango nuke irismen estrategikoaren azterketa bat eginez, guk aspaldidanik ari gara esaten gauza bat, eta da hemen aukera leio bat ireki da, eta aukera leio honetan legislatura hau izan beharko da nazio arazoi irtenbide bat ematen dion legislatura. Eta horretan, abertzaleen arteko akordioak eta abertzaleen arteko alkarlanak komenigarriak izango liratezke. Zeren eta azkenean Madridekin negoziatuko dugu. Orduan, gainera bakoitzak baditu bere akordioak, legislatura akordioak, ez? Imanol Pradesi berari entzun diot, badago akordio bat, PNV-en artean eta Sánchezen artean, esanez nazio aitortza egin behar dela, kompetentzia gehiago, burujabetza gehiago, erabakitze eskubidea, ez dakiz ze gauza. Bueno, guk ere tesi berdinean gaude. Logikoena izango zen, gobernuaz gobernu, euskaldunok gure artean, kasu honetan hiru probintzietan, baita Nafarroa garaian ere bai, osatzea herri programa bat eta herri proiektu bat, estatus politiko berri bat. Aitu diot esaten handu ezari, Euskal Herria nazio badela, konstituzioa jartzen dula. Bueno, postengea. Gordun, konstituzioa jartzen balin badu, ja, arazorik ez da gongo aitortza nazionala egiteko, ez? Baina, esaten duguna da, orube hori, ongarrio hauekin eraiki da hiru probintzietan, Nafarro garaian ere eztabaida berdina izango da, beste komponente batzu daudean, han abertzalegoa ez gera gehiengoa, baina urrats bat egin behar da termino nazionaletan. Eta gure gonbidapena da, aprobetxatu dezagun koiuntura hau. Zertarako, urrats bat egiteko gure estatus politikoan, zen eta katalanek gauza bera eskatuko dute. Orduan, guazen guztion artean, bakoitza bere aldetik, herri proiektu bat osatzera, eta herri bezala jutera Madridera. Eta hor, guk esaten dugu, ezker independentistak ez du marra gorriri jarriko, ados. Baina inork ezin ditu marra gorriri jarri. Ta joku hori errespetatzen badu, akordio hongo da. Eta akordio horretan erabakitzeko eskubiderik aitortzen espaldin bada, bai. Onartzeko moduko akordioa litzateke zuentzat? Guk uste dugu PNV-ek ere aipatzen ari duela, eske ez da egongo erabakitze eskubiderik gabeko akordioa Katalunian. Ezin daiteke egon. Orduan esaten duguna da, bueno, gu formula bat aurkeztu egin dugu, baita PNV-ek ere baita da, itaundutako erabakitze eskubide bat. Baina askotan gertatzen zaigu, azten gerela etxea nola baiteko teiatutik, ez? Eta orduan, beraie jokatzen dute dialektikoki alako eztabaida estrategiko baten aurrean, esan ez, bueno, baina erabakitze eskubidea, ongi, nazio aitortza egongo da. Gure lurraldeen arteko harremanetan urratsak egongo dira, porque Euskal Herria ez diraz hiru probintzi. Gure burujabetza mailan egongo dira. Euskaldunak selekzio propioekin jokatzerik edukiko du. Euskara respetatua izango da. Munduan egoteko aukera bat izango dugu. Bermak edukiko ditugu eta beraz ez gera egongo gure eskubide flotanteekin ea noizbait Madriden tribunal batean esaten duten ez dugula eskubiderik ero ez. Guzti hori egongo da. Vale, guzti hori ematen du, denak daudela dos. Zeren eta esaten dutean, eske guk erabakitze eskubidearen alde ez gaude. Esaten dute adibidez sektore batzuk ez. Ba, eta Euskal Selezioaren alde ere ez zaudete. Bai? Eta buru joatza, eta ere ez. Orduan, zeren alde zaudete. Nik uste dut, benetan, zintzoki esaten dut, kreatiboak baldin bagera. Irismen estrategikoarekin jokatzen badu, seguraski akordioa posible dela urrats handiak emateko nazio ikuspegitik. Baina hortarako jarri behar gera lanean eta jarri behar gera ados. Eta horretarako ezker independentistaren indarrak oso importante eta baliagarria izango da. Prozesu honetan oztoporik handienak nondik espero dituzu? Suposatzen dut eskubi espainarra beti bezala jarriko dela. Eskubi espainarrakein ere kasu egin behar zen, eta eskubi espainarra igoratzen du, ja adin badaukagunok bere garean dibortzioaren kontra egontzela, abortuaren kontra egontzela, gero eltzen denean gobernura ez ditu gauza honditik aldatzen, ez?
Eta orduan, ikusi egin behar da, ez? Eskubi espainiarrak badu arazo bat, eta da, nik ustot gauza asko aldatu dela strukturalki estatu horretan, ez? Eta estatu paktorik ezean, bai eskubiak eta bai ezkarra konturatu dela, ezkarreko independentistei gabe, ero eskubi independentista soberanistari gabe, eta ditzen dut eskubi deitzagatik, PNV eta ziu, bai, eskubitarra dira, ero zentroka, gona, ditu nahi duzuna, ez dagola Espainiar estaduan, gobernatzerik ez badago estatu pakto bat PP eta PSOEren artean. Horrek uste dut ere ekartzen du la reflexio bat egiteko beharra, ez? Eta ni horretan baikorra naiz, uste dut Euskal Herriak baduela aukera bat, eta aukera hori aprobetxatu behar dela. Horregatik esaten dut, ez egin akordio itxirik, ez mugatu, ez hipotekatu gure ambizio nazionalak. Zeren eta horrek kalte egiten dio horri honi. Eta orduan, gu partidu hori jokatu behar dugu, gizon eta emakume buru jabe bezala, euskaldun bezala, lasaitasun guztiarekin. Eta akordioa nahi baldin bada, akordioa ongo da, baina akordio hori landu egin behar da. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusi, eskerrik asko gaur, Euskadi Irratira etortzeagatik. Urrengo batera arte.